Taldezkuek guztiz beharrezkoa dela, eta horretik hartu genuen erabakia Alkiza Europako kide izaterena. Garbi daukago Alkizan euskararen normalizazioen aurrean jarraitu nahi badugu, arnazgune izaten jarraitu nahi badugu, elkarrena ezinbesteko dela. Ia esan gure herrian momentuntan 190 badaki euskera, zera bilera 195-aren bueltan dago, herri gaztea gara oso, berano guztiak euskalduna datoz, baina ez gaude kanpotik munduen erainetik, eta munduen eraine horrek gure herritan dituen ondorioak, eta normalen ez dira positiboak euskarekiko. Bate galde dezake zeatik ez gara noin arte uemako kide izan. Akaso ez genitulako arrizkoiek ikusten, ez zelako beharreko ikusten, euskalduna geha, edo hain urte batzuk orduko alkateak esan ziren bezala. Motel, gure arazoadek, gure umiak gaztelera zuen ondo egitea, ez? Eta hori guztia juntatu da, baina azkenik konturatu da, kanara bezinbestekoa dela, denak elkarrekin inbarko du horrela, euskara normalizatu nahi badu bai Alkizan, bai Gipuzkoan, eta Euskal Herrian.